poli bat behin asturia zen, ez dakit guziekin gogorako naizen, lagun bat eta biok Andrekin hain zuzen, zagardotegi baten afaria baizen, numero doktoreak ikusi ginuzen, gupela, gupela, zagardoen hotela, gupela, gupela, zaindu ezagorrela. Talde bat osatu zen mutildan eskatxa, festan pasa nahi zuten gurekin arratsa, tragotikan tragora zen olako martxa, zagardoan daukate afizio latza, gehiagieran genuen hori zen akatza, gupela, gupela, zagardoen hotela, gupela, gupela, zaindu ezagorrela. Alde banatan, bi alde banatan zabaldutu. baina, kaina beratik. Eta? Eta, kaina beratik.
Wow.